Maiorren gauzi, Nafarroako iparraldean dagoen herri txiki da, 250 bat biztanle duena, eta Baztango Dantxarinetik sartute, iparraldetik sartute lehenbiziko herri eta Iruñe aldetik sartute azkeneko herri. Afera hau hasi zen dena hori dela 4 urte, Baztango batzar orokor batean atrazuten gai ordenetik kanpo, hola, sin más, gaia nahi zuztela zundaketa batzukin, orduen Amaiurko alkate zena, arrantzuen olako gauzbet deus informazio gehiago gabe zintzela aitzinetera eman. Eta 5 urtetan ez dugu deus ere gehiago jakin, eta aurten hasi ziren berriz gai horrekin. Orduen batzorde bat sortu zen, informazione gehiago eskatu ginuen, Azisa da enpresa, eskatzen duen enpresa, eta pentsatu ginuen zen batzar orokorrera gan baino lehen, herriek zer nahi zuen galdeketa bat itea, herri bozkaketa bat. Hala intzen, 497 etorri zen bozkatzera, ikeragarri da, holako herri txiki baten dako, eta torri zirenen 494ak ezezko borobil errantzion. Horren distantziain afera, bai da gehien kezkatzen gaituena, gehien bat, biztanle gordi hor bizi garelakuz 2 kilometroien tartean, hurbilenak 200 metrotara, eta horti goiti biala, eta, egon garen ingeniero guziek erten dakute, ezinezkoa dela atxosak eta vibrazionak eta saiestea hain distantzia gutien, horrek kezkatzen gaitu, eta trafikoak ere bai, baina gehiago distantziak. Eta bertzale batetik mindu gaituena ere da, herriek hain ezezko borobile izen da, nola ez duten herri nitze errespetatu. Gero, udalakin izan ginoen azkeneko bileran, aipetu zakuten ofita, berez, Azisak eskatzen du, enpresak atratzen du menditik, baina iparraldera eramateko dela. Berez, ofita ibiltzen da edo asfalto egiteko, edo trenbidetan zuren artean doaien harri kozkorro egiteko. Orduan, karo, ikusten dugu iparraldean aize bortitzaukoak direla legiak olako aktibitateak egiteko, eta horrek ere mintzen gaitu, hemen atra geroan erabiltzeko.